Armentiatik badator Olabideko korrika. 3, 2, 1, bagoaz! Ika! Hemen dator korrika! Hemen dator korrika! Venga! Venga! Hemen ditugu Patxiegoko Oiana eta Itxaso lekukoarekin eta atzetik Patxiegoko lehenengo eta bigarren mailako ikaslea. Venga, goazen! Ika! Hemen dator korrika! A ber, ez da entzuten! Aldapan gora ere korrika badator, haupa neskak! Olabidean ere, Euskararen alde! Ika! Hemen dator korrika! Ondo, venga, guazen! Presidu ya! DBH irugarren eta laugarren mailako Julen Angulo eta Xabier Zabalare lekuko hartzeko. Badatoz ikurriña gora eta badatoz gure taldean lekukoaren aldaketa. Oraintxe hemen Julen eta Xabier. Apa gutiak! Venga! Hirugarren eta laugarren mailako ikaslea, Julen Angulo eta Xabier Zabala. Venga, guazen! Ika! Hemen dator korrika! Ika! Hemen dator korrika! Pankartako horiek, guazen urbiltzen! Galdu behar zarete! Hemen bide gurutxo honetan, DBH lehenengo eta bigarren mailako ikaldeak izango ditugu. Joseba eta Ane itxaroten ditugu. Goazen, gure tropela handitzen doa. Euskararen alde, gu ere Euskararen alde. Olabide ere Euskararen alde. Hemen lehenengo eta bigarren mailako ikaldeak. Eta 8 eurekin. Venga, goazen! Ika! Hemen dator korrika! Ika! Hemen dator korrika! Ika! Hemen dator korrika! Laster, bosgarren eta seigarren mailako ikaldeak ere izango ditugu. Hemen ditugu Joseba eta Ane eta eurekin ahotsu! Goazen Olabide, Euskararen alde! Gu ere Euskararen alde! Venga, goazen guztion artean! Ika! Hemen dator korrika! Ez da entzuten! Ikastola ez da entzuten! Venga, goazen! Ika! Hemen dator korrika! Bide gurutzean, LH bosgarren eta seigarren mailako ikasleak prest! Laster, lekuko hartzeko! Venga! Goazen! Bosgarren eta seigarren mailako ikasleak ere prest ditugu! Lekuko hartzeko, Eneritz eta Aitor Murillo prest, momentu batetik bestera, lekuko hartzeko. Venga, guazen deno. LH prest, lekuko hartzeko. Venga, guazen.
Eneritz, eta Aitor, Prest, venga, guazen deno. Venga, guazen deno. Ika, hemen dator korrika. Hori da. Zente pankarta hori eta guazen, haupa neri. Haupa Aitor. A ver, barre horiek atera, Aitor, barre hori, venga. Serios, atera, alza lekuko agora, hori. Alza lekuko agora. A ver, bide gorrek izatoztenok, barrura, mesede. Barrura. Ondo, Eneritz, ondo, Aitor. Euskararen aldeko, aldarrikapen hori gora. Venga, guazen. Venga. Ika, hemen dator korrika. Venga, a ver, guztion artean. Ika, hemen dator korrika. Hemendik. Jarraitu furgonetari, mesedez. Hirugarren da laugarren mailakoak itxaroten ditugu hemen. Venga. Izar eta Igor, esperoa. Lekuko hartzeko hirugarren eta laugarren mailakoak. Venga, hirugarren da laugarren mailako ikasleak, Prest, lekuko hartzeko, haupa denok, Ika, hemen dator korrika, Ika, hemen dator korrika, lasai. A ver, Izar, Igor, etorriak dira, hori da. Pankartako lasai atzean. Lasai. Txau, pizkatxoa. Oso ondo. Bagoaz ikastolara entzen. Lekuko agora, mutilak. Euskararen aldarrikapen hori goia nahi du. Venga. Ondo. Oso ondo. Venga, Juan Bidetik, mutila, neskak. Astiro, txaron. Badator korrika ikastolara. Eta laster, LHD, bigarren mailako ikasleak. Hartuko duke lekukoa, ez pasa pankartaren aurretik mesede. Juan Astiro. Horia. Astiro, ez dago presarik. Oso ondo mutilak. Hemen dator, lehenengo eta bigarren mailakoak. Haupa Julen, haupa Iker. Atera, haupa, lekuko agora, atera eskoa, mutilak. Poliki, gelito. Bien, guazen, gora lekuko hori honatzera go. Aupa! Hau da, kontuz, astiro, hor ditugu atxetxekoak ere, esperoan, astiro, gora lekukoa, astiro, mutilak, itxaron. Itxaron. Venga, gozen, torri, lekuko agora, eta bagoa,
Juan Poliki. Hori, horrela. Juan Poliki. Astiro. Oina zain handia. Eta laster, HH Seigarren mailako Ane Fernandez eta Ilaia Serrano prest ditugu lekuko hartzeko. Prest ditugu hemen, haupa, HH Seigarren mailako ikasleak ere. Venga! Haupa Ilaia, haupa Ane! Etorri, gora lekukori neska, gora lekukori! Hori da, oso ondo! Ricardo! Moase! Ika! Torko, oso ondo neskak! Oso ondo Ilaia! Oso ondo Ane, gora lekukori neskak, hori da! Oso ondo! Primeran, eta laster, HH Bosgarren mailako ikasleak ditugu esperoan! Ika! Hemen da Torko Rika! A ver, mesedes! Hemen ditugu HH Bosgarren mailako Aitana eta Xavier! Aupa Aitana, aupa Xavier! Gora lekukori! Torre, Urmedo! Oso ondo! Aupa Aitana, aupa Xavier! Gora lekukori! Hori! Oso ondo! Primeran! Oso ondo! Lasai! Horretan atzetik oso ondo! Ez aurreratu, hori da! Adatoz! 3 urtekoak! Olivia eta Beñat adatoz! Adatoz hemen! 3 urteko ikasleak! Olivia Padro eta Beñat Blanco! Gora lekukori! Hori! Adatoz! Heldu dira! 3 urtekoak! Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herrizarri garoko gara. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herrizeri garoko gara. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta bat nik bat, denok bat eta batzuk gara onara euskara bat.
ilusionistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herriz herri ibiliko gara. Izan bat, egin bat, batzuk eta baldin bat, denok bat, bat eta batzuk gara onara, ez gara bat mundu bat. Izan bat, egin bat, batzuk eta baldin bat, denok bat, bat eta batzuk gara onara, ez gara bat mundu bat. Beno, adi guztiok, Arrazan esaten dugu mezua. Aurrera begiratu eta ara hor zuen begirada. Ilusioz beterik, irrikaz, emozio zaparra da. Horabideko aurta gazte, jaso nire bezarkada. Eta hotxuren irribarrontatik, zaga ezazu euskara. Ezaztu nondi sortu zareten, ezaztu inoiz lautada. Ezaiozio munduari ozen, araban euskara bada. Munduko ibitarrak esan da, emaia zueguntzada. Aleginduz eta hitzaginez, ametsa egia izango da. Euskararen lekuko hau eskutan, eraman herriko plazara.